Kaixo denoi, hementxe gaude beste behin ere Ele Artibain eta Mutrukun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaur ekainaren 5 da eta hasi egingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Mutruku futbol taldeko nagusien taldeak orezko mailara igotzea lortu du. Mutrukuarrak hori 0-1 irabazi ostean lortu zuten mailaz igotzea. Jon Naberan Mutruku futbol taldeko lehendakariaren esanetan jokalari mutrukuarrak aurretik ibili ziren partida osoan eta ondorioz merezitako garaipena izan zen. Aurreko zapatuan Orioren aurka 0-1 irabazi eta gero, ohorezko mailara igotzea lortu dute Mutrukuko futbol taldeko nagusiek. Jon Naberan klubeko presidentearen iritziz merezitako garaipena lortu du taldeak. Naberanek oso pozik daudela esan zuen, izan ere azken partida horretan Mutrukuko jokalariak zelaian nagusi izan ziren eta jokalariek euren jokoa egiteko aukera eduki zuten. Biek ala biek intentsitate handiko partida jokatu zuten Orioko Mendibeltz futbol zelaian. Aurreko astean joaneko partidan Mutrikun usna berdindu eta gero, dena airean zegoen, eta mutrikuarrek igoera hurbilago bazuten ere, gogotik saiatu behar izan zuten. Partida gogorra eta oso lehiatua izan zen. Mutrikuarrek gol aukera asko izan bat zituzten ere, gola sartzea etzen lan erraza izan. Lehen zatian esate baterako epaileak gol bat balio gabetu zuen jokoz kanpo zeudelako. Naberanen esanetan, tantoa lortzea etzen lan bat ere erraza izan. Partidako gol bakarra Jon Perrasek egin zuen bigarren zatian. Golaren ostean zoramena nagusitu zen Mendibeltzen. Partida amaitu orduko jokalariek eta zalek gogotsu ospatu zuten igoera Orioko berdegunean. Taldeko hainbat zale ere Oriora joan ziren eta haiek ere zer gozatu izan zuten. Bi autobus jendez bete-beteta joan ziren eta haiez gain jendea bere kontura autoan ere joan zen talde animatzera. Hain zuzen ere zaleen babesak sekulako indarra eman zien jokalariei. Iluntzean Mutrikura bueltatzean ospakizunek luzerako jarraitu zuten. Jokalariak eta talde teknikoa kamioian jaitsi ziren Txurruka plazara, zaleen txalo eta oihuen artean, eta gero udaletxeko balkoitik agurtu zituzten herritarrak. Gironean amaitu zituzten ospakizunak. Gipuzkoako hondartzen denboraldia beranduago hasiko bada ere Bizkaikoek ekin diete aurtengo denboraldiari. Zehatz esateko irailaren 30 arte egongo da denboraldia zabalik eta bertoko 4 hondartzetan 12 sorosle ariko dira egunero beharrean. Bizkaiko Foru Aldundia konponketa lanak egin eta gero hondartzak herritarrak hartzeko prest daude. Ekainaren 1 irailaren 30 bitartean egongo da hondartzetako denboraldia zabalik Bizkaian. 28 hondartza daude herrialdean eta guztietan zerbitzuak prest daudela iragarri dute Aldundikoek. Mendexako Garrazpio hondartzan esaterako, obra txiki bat egin beharko dute. Izan ere, zerbitzuetako eraikina ez dago guztiz erabilgarri. Osterantzean, hondartzen garbiketari dagokionez, 2,4 milioi euro erabiliko ditu Aldundiak aurten hondartza guztiak garbitzeko, mantentzeko eta konpontzeko. Guztira, 204 dutxa, 419 iturri, 725 paperontzi eta bidoi, 480 plataforma parrilatu, oina garbitzeko 42 iturri eta 1950 metro luzeko egurrezko pasabideak jarriko dira Bizkaia osoan. Beste alde batetik, plataforma finkoek hondarretan eragiten duten inpaktua txikitzeko, dutxa, iturri zein oina garbitzeko iturrien euskarriak ordezkatzen jarraitzeko konpromisoa berretsi du Aldundiak. Horrez gain, Foru erakundeak ingurumena babesteko irizpideak esartzen dituela jakitera eman du. Oina garbitzeko iturriak kendu dira, beharrezten lekuetan, eta dutxen beko botoiak ere kendu egingo dira, ura aurrezteko. Umeentzako jolas eremuek ere bere horretan jarraituko dute. 28 hondartzetatik 11 daude horiek. Sorosleei dagokienez, Le Artibaiko hondartzetan 12 sorosle egongo dira. Izpazterko 20 eta Ondarroako Arrigorrin 2 egongo dira. Lekeitioko Izuntzan 3 eta Mendexako Karraspion 5.
Bizkai osoari dagokionez, 87 sorosle ariko dira egunero beharrean. Bizkaian dauden 28 hondartza horietatik, 18 dira ISO 9001 eta 14001 ziurtagiria daukatenak. Lea Artibaiko 4 hondartzek ziurtagiriak dituzte. Gipuzkoako hondartza denboraldiari dagokionez, ekainean 15ean hasiko da. Sajela elkarteari esker janari, arropaz eta bestelako materialez betetako edukiontzia bidali dute asteon Saharara. 18 palegaz osatutako edukiontzia bidaltzea ez dela lan erraza izan, esan dute Sajelakoek. Eta ekonomikoki ere esfortzua suposatu du. Izan ere edukiontzi hori bidaltzeak 6.000 euroko kostua eduki du. Lea Artibaiko Sajela elkarteak 2 urtetan bildutako material guztia Mendebaldeko Sahararantz doa. Eguazten goizean bete zuten kointainerra Lekeition. Barruan joan ziren 18 palet eta Lekeitioko ikastetxeek emandako mahaiak eta ulkiak. 10 orduko ailegatu zen edukiontzia Lekeitiora eta 12 eta 4 irten zen kamioia Bilborantz. Bilboko portuan egongo da kontainerra astelehenera arte eta handik Oranera bidaliko dute. Media Luna Roja Argelinak hartuko du edukiontziaren ardura eta aduanatik pasatu ondoren fronte polisarioari emango diotela jakitera eman dute Sajela elkartekoek. Edukiontzia bete-beteta joan da, barruan eraman ditu 5.800 kilo janari, 3.300 kilo erropa, eraikuntzarako 6.300 kiloko materiala, 1.000 kilo elektrizitateari lotutako aparailuetan, 1.500 kilo konpresa eta pixio oial, eta ludotekarako materiala. Horiek guztiak zailkatu eta paletak osatu dituzte Sajela elkartekoek, eta eguaztenean guztiak kontainerrean sartu zituzten. Lekeitioko udaleko beharginak ibili ziren kamioia betetzen, horientzako eta beste hainbat lagunentzako eskeroneko berbak besterik ez dituzte eduki Sajelakoek. Alde batetik, umeen eskola bat osatzeko beharrezko izango dituzten aulki eta mailak ematea eskertu diete eskolari eta ikastolari. Eta bestetik, Santi Sumaran, Eugenio Zabaleta, Erabil, Kaltzakorta, Eiguren, Laristel, Luis Moral eta udaleko beharginak eskainitako laguntasuna eta babesa izan dituzte gogoan. 2 urteetako lan eta arduragaz gain, kostu handia izan du horrelako edukiontzi bat bete eta bidaltzeak. 6.000 euroko prezioa izan dutela azaldu dute Sajelakoek, eta hori guztia Santo Tomasetan eta loteria salduta lortu dute besteak beste. Materiala bestalde, Lekeition, Izpasterren, Aulestin, Markina Xemeinen, Ean eta Bedaronan batu dute. Ondarrotarrak jaigiroan murgilduko dira beste behin ere. Izan ere gaur hasi eta bihar arte Kaminazpi auzoko bizilagunek jaiak ospatuko dituzte. Horrela ba, playback lehiak eta bazkaria kontzertuak eta bestelako ekintzak izango dira nagusi gaurtik aurrera. Edonola ere entretenimendua behintzat ez da faltako. Gaur arratzaldean hasita, Kaminazpiko jaiak ospatuko dituzte ondarrutarrek. Kaminazpiko jai batzordeak eta Ondarroako udalak antolatuta, 2 egunez jai egitarau oparo bagaz osatzeko aukera egongo da. Beti-betiko jaiak izango dira, eta urtero legez ez da giro honik faltako auzoan. Antolatzaileek auzotar, herritar eta inguruko denak gonbidatu dituzte jaietan parte hartu eta gozatzera. Gaur arratzaldean parketik botako duten txupinazoak jaiei hasiera ofiziala emango die, eta Kaminazpiko kaleak eta txoko guztiak beltzez eta horiz jantziko dira. Gaur iluntzean egingo diren ekimen guztien artean, herritarren playback lehiaketak Kaminazpiko parkea jentez beteko du, beste behin ere. Playback lehiaketaren ostean, digien emanaldien txanda izango da. Lehen orduak Digi L.ok girotuko ditu, eta haren atzetik Digi Alain, Digi Xuban eta Digi Koldo arituko dira. Ordu txikiak arte, herritarrek gerriak astintzeko aukera izango dute. Bihar zapatua, pala txapelketagaz eta bizikleta jinkanaz hasiko dituzte jaiak Kaminazpin. Eguerdian, kuadrilla bakoitzak paellak nahi moduan prestatu ostean, han hemenka jarrita
paella janean batuko dira Kaminazpitarrak. Aitor Mendiluze eta Agin Laburu bertsolariek girotuko dute Bazkalondoa, eta hoien ostean bikoteka musean aritzeko aukera ere izango dute. Bertan parte hartu nahi dutenek momentuan bertan eman beharko dute izena. Eguna kontzertuekin eta musikarekin amaituko dute. Urtero legez, talde ezagunen batek jotzen du jaietan, eta aurten Zea Maiz talde bilbotarraren txanda izango da. Eta beste behin ere, ohiko gatzontzilo eta pantaloi karreragaz, agurtuko dituzte jaiak Domeka goizaldean. Beste barik, ondo pasa, eta gora Kaminazpi! Jon Anzotegi Realeko atzelari berriatuarrak beste urtebeteko kontratua sinatu du talde txuri-urdinagaz. Berriatuarrak taldeak beregan jarritako konfidantza azpimarratu du eta aldi berean Realean etxean bezala sentitzen dela azaldu du. Beste alde batetik Einauz Zubikarai atezain ondarrotarrak ez du Realean jarraituko hurrengo denboraldian. Realak jakitera eman duenez akordioa lortu du Jon Anzotegi jokalari berriatuarragaz. Atzelari txuri urdinari ekainaren 30ean amaitzen zitzaion Donostiako taldeagaz zuen kontratua, eta orain urtebete gehiagoz luzatu du kontratua 2016 arte. Jon Anzotegi Kastelenean sinatu zuen kontratu berria Anoetako bulegoetan Jokin Aperribai presidentearekin batera. Berriatuarra oso pozik agertu da kontratua luzatu ostean. Realera 20 urterekin joan zela eta beti bikain tratatu dutela azaldu zuen. Bere berbetan Realean etxean bezala sentitzen da. Anzotegiren albistearekin batera baina Einauz Zubikarai ondarrotarrak ez duela Realean jarraituko ere jakin ahal izan zen. Informazio iturri ezberdinen arabera, Zubikaraik berak bota du atzera kontratua. Izan ere atezain ondarrotarrak ez du ordezko atezaina izaten jarraitu nahi. Informazio nahasia badago ere, Alabesek atezain ondarrotarra fitxatzeko interesa agertu du. Taldeak arazoak izan ditu aurtengo denboraldian Iñaki Goitia eta Manu Fernandez atezainekin, eta haiek hilaren 30ean amaitzen dute kontratua. Komunikabide ezberdinen arabera, Zubikarai ez zegoen pozik Realeko ordezko atezaina izaten. Horrez gain, Jeronimo Rulli Realeko atezain titularraren ordez jokatu izan duenetan, kritikek asko eragin diotela azaldu dute. Zubikaraik Alabesen eskaintza onartuko balu, Javier Zubillaga izango luke kirol zuzendari. Zubillaga ondo ezagutzen du ondarrotarra, izan ere Realeko gazten entrenatzailea izan zen. Bestalde, Alberto López da gaur egun Alabeseko entrenatzaile. González bere garaian Realeko atezaina izan zen. Eta beste behin ere asteko irudia atalera ailegatu gara. Asteon honako irudi hauek eskaini nahi dizkizuegu. Joan den astean dantzariak izan ziren asteburuko protagonista. Izan ere Ondarroan Kresala eguna ospatu zuten herritarrek. Horretan Kresala dantza taldeko kideek herri osoa dantzan jarri zuten. Urteroko kale jira eta dantza saioak izan ziren nagusi. Bestalde Mutrikun gure ametsa dantza taldeak aurten 50 urte betetzen dituela eta dantzari eguna ospatu zuten. Egun osoko jaia izan zen eta giro honean herritarrek ondo pasatu zuten. Batean zein bestean euskal kultura babestearen alde egin zuten behintzat. Eta asteburuari dagokionez asteon Ondarrora joko dugu. Izan ere gaur Piztiak talde ondarrotarrak diskoaren aurkezpen ofiziala egingo du Beikozinin. Taldeko kideen esanetan gaurkoa sekulakoa izango da. Piztiakekin batera balerdi talde nafarra ere ariko da Beikozinin. Osagarri horiekin herritarrei bertara joateko gonbitea egin nahi izan diete. Piztiak talde ondarrotarrak diskoaren aurkezpen egingo du gaur gaueko 11etan Ondarroako Beikozinin. Ondarrotarrak oholtzara igo aurretik baina, balerdi talde nafarra igoko da, Petxi gitarra jotzaileagaz batera. Piztiakeko kideen esanetan gaurkoa sekulakoa izango da, eta horrelako emanaldirik ez dela berriro errepikatuko esan dute gainera. Gustura eta egindako lanagaz pozik daudela diote musikariek. Ondarroan kontzertu eskaintzeak bere zera daukala diote, baina aldi berean gauza ederra ere badela. Emanaldian, 5 izango dira taula gainean. Naiara, Urtzili eta Petxigaz batera, Piztiak Big Band osatuko dutela esanten dute.
Emanaldiko sarrerak salgai daude, peiko zinin. Aurre salmentan 8 eurotan eta txarteldegian 10 eurotan. Baina internet bidez erosteko aukera ere egon badago, eta horretan beherapena dago. Balerdi taldeak eta piztiakek urte berean argitaratu zuten lehenengo diskoa, baina inoiz ez dute elkarregaz kontzertu bat eskaini. Horregatik, gaurkoa galdu ezin den kontzertu horietakoa izango dela diote. Iruñeko power pop taldea da Balerdi. Taldekideen artean 70ko hamarkadan Iruñako rock esena suspertu zuten musikarietako batzuk zeuden, Toño Muro eta Marino Goñi esaterako. 70ko eta 80ko hamarkadetako rock and roll eta folk talde eta bakarlarien eraginak barneratu zituen taldeak bere kantuetan. Taldeak bi aro izan ditu. 1981tik 1987 artekoa eta 2012tik aurrerakoa. Edonola ere gaur, esperientzia handiko eta musikaren ganako pasioa duten kideak izango dira protagonista beiko zinin, eta gainera, bi taldetako bat herrikoa da. Ikuskizuna behintzat, ez dela faltako iragarri dute ondarrutarrek. Gaurko zauzi izan dadana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurra egingo digu tartea. Beraz, jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barriro ere zuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzu hitzaren papereko edizioan, eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburu nauki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Pozak txora